Irabazle suertatu eta biharamunean hause da irudia, Pozalagoako Kobazulo ataria jendez gainezka aurkitu dugu. Handik eta hemendik dator jendea 2013ko txokorik onena bisitatzera. Bilbotik. De Aguilar de Campo. Kuriosia ez, bestetik, ingurumena Karrantza ingurua nola ez nuen ezagutzen, horretxegatik etorri naiz. Lagun batzuk esan zigun oso politak zirela. Joan den urtean 20.000 bisitari izan zituen leizeak, aurten mugimendu handiagoa nabari da eta hemendik aurrera are handiagoa espero dute. Jende asko espero dugu saria atzo atera zelako eta bai, 2013ko txokorik onena da. 125 metro luze, iruzima eta egitura geologiko ikusgarriak. Hauxe da Pozalagoako Kobazuloa 2013ko txokorik onena munduan, sustrai formako estalaktita gehien daukan kobazuloa da eta zalantzari gabe Karrantza bailarako turismo erakargarri nagusia. Es muy interesante. Oso interesgarria da berezia, estalaktitak bakarrak dira, baina kontuan hartu hona etortzeko jaka ekarri behar dela barruan, 13 gradu daude eta. Bertakoentzat aspalditik da txokorik onena, orain baita kanpokoentzat ere.